baina priorenian ez zuten inork eskatzen kontu horiek guztiek, denek esaten baitzuten sekulako segurantziaz. Gutxien uste duzunean agertuko da Peioten ontzia, ibaian gora prioreniaraino. Festa egunak ekarriko ditu berarekin orduan. Hori noiz izanen den jakiterik ez da zuzen, baina txarren-txarrenean hemen izanen da bizintxo egunerako. Hori segur da, beti izan baita ala. Era horretan ikasi nuen Bizente Deunari bizintxo erraten diotela Hendaian eta Urruñako partean. Horixe dela urteroko festa handiaren eguna, hilbeltz edo urtarrilaren 21. egunean. Ez nuen ahala ere pixka batean Etien Peiot kapitaina begien aurrean ikusteko aukerarik izan. Urte bete, bi eta hiru ere pasatu ziren haren aztarnarik batera gabe. Indazubiko gertakarietan ezagutu nituen Akuilu eta Pepin, haren laguntzaileak. Agertzen ziren noiz edo noiz Andere Mariaren aintzinera betikoa esateko. Preso zegoela oraindik Plimauteko gazteluan, eta eginen zutela bidea haren askatzeko. Egotea lasai. Inork ez zuen Etien askatzen ahal, erantzuten zien beti. Berak behar du lehenik bere burua askatu. Hitzaiek nik ez nituen garai hartan ulertzen. Bizitzak aurrera eginda ere nekez ulertu ditut gerora. Osta, osta. Adinak ez baitu derrigorrez ekartzen gauza guztietarako balio duen argia. Gaur da eguna oraindik ere segur ez naizena Andere Mariak esan nahi izan zuenaz. Ene baitarako hitzaiek Peiotek berak baizik ezin zituen endelegatzen ahal. Hitzaiek nolabait esateko airera jaurtikitzen zituen Peiot hobekien ezagutzen zuen pertsonak. Andere Mariak noizbait eta nolabait kapitainaren belagietara irits zitezen. Etorri bezala egiten zuen alde, beraz, Peioten gizonik. Burumakur eta Frantziako Errepublika berria gaitzetsiz, antza ez zuten aski laguntza izaten Peiot kartzelatik nola atera asmatzeko, eta horretarako egin behar zirenak egin ahal izateko. Antza, kortsarioak diru iturri soil ziren agintarientzat. Hortik, aintzinera, deus ere ez, ezta Errepublikaren mesedea merezi zuten soldadu ere. Zenbat aberastasun ekarri, etxaiari zenbat ontzi harrapatu, hainbeste balio zuen kortsarioaren bizitzak. Ez besterik. Parisek beti dio berdina. Kortsarioak ez direla bere soldaduak entzun nuen behin Pepinen ahotan. Itxasoko lege dela nagusi eta Errepublikak ez duela sekula emaiten gu bezalako entzat babesik. Ez dute alakorik erraten Peiotek ingelesei edo espainolei urrez betetako ontziak agrapatzen dizkienean. Kolda galakoak. Itxura guztien arabera ni bidea eta patua beste leku batean zeuden. Nire pausuak eziren pixka batean kortsarioenekin nahasiko. Eta Iribarren medikoak edukiko zuen horretan zerikusirik franko. Egun batean, gaitz ez ezagun batek jota, Andere zahar bat hiltzen gure auzoan. Priorineko guztiok, zahar eta gazte, joan ginen gorpua ikusi eta azken agurra egitera. Etxe hartan sartu ginenean, ordea, eiriotzaz gaineko beste tristura bat ere bazuten senitartekoak eta ahide guztiek. Ezin zuten gorpua hilkutxan sartu inola. Hil bezain azkar, neugriak hartu zizkion zurginak hildakoari eta neugria egin zuen gaztain ondo zure hilkutxa.